Argiaren podcastak. Euskal Herria, Einaut, Elorrieta, gurasoak dira. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteruak eta beste flipau batzuk. Bueno, vale. Pues orduan Usue Alberdi denon ama. Gurasoa. Ja. Bueno. Edo jaio zenetik da gure aita. Ez da egit, ez que ni Bai, ez tapen hori jendeak nundinoa Elorrieta zatikan. A ver, ni ezinez arduratu jentean Hori interpretazioak eta euran minak eta euran zauriak eta Zukin dezu, ez da zure Ni hemenago. bozera maile bezala, kolektibo baten bozera maile bezala. Ez, ni hemenago objektu bezala jenteak egin ditzen bere proiektzioan nigan eta ondorioz maitatu nazaten eta gorrotatu nazaten. Horregatik nago hemen. Hori da ne funtzioa, horregatik horratzen dut, ez? Izar? Ez nahi dut ja, ondeu batera da bitzorraik. Ostala? Usue eta inauta. Gai? Bueno, ez dakit. Ja. Ez die galdetu. Asko importa zaizu? Kotilleua, duda ez dakit. Bai. Jo, garai bateko kotilloa, ez? Ja jarraitzen Ja, dute garai bi horiek bateko. bogan. Bueno, usuek igual, bai, baina Elorrieta jarraitzen du kanta gintzen eta horrela. Usue azken aldean, liburu eta gero, lagun asko ditu. Bai. Eta baina, ibiliko da hor, ez? Ondartzan Baina oinutxik. beste aldea, polibuno polimalo, pixkatei egiten. Usuek egurra eta beste, bueno. Bale, agian estrategia bada, eh? Inaut be, kainerua da inaut be, eh? Kainerua. Zezentutan? Ez dakit. Ni polimalo geixo ikusten dut inaut. Bai? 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 Bai, zuek ez? Ese momentutan. Ez dakit, jo, seri jotxua ez da. Zuri ez totzuleko salu daiken? Igual. Nahiko zenuke inautek zu agurtzia kalean, eh? Igual da, ostru, bai. Oso majua baterixa jolia, kentzazpikoa. Hori bai, goratzen zate baterixa. Zein horitzen da? Zela gogoratuko gara. Zatik ez. Zein horitzen da bateri joles? Ja, gisa da. Ez, kenduta guk hemen akatu genuna, baina ez da gona hilda. Aha. Zuta barrekoa, Bai. gero zen gehiago, esan bat. Lukiek. Zer? Lukiekeko. Ja, bai, oso ona. Bale, izena. Gainera Amerikakoa da. Bai. Baina zein da? Nik ezakite. Hori da. Endemainoko bateixia, hori bai. Claro. Eta majoa, ze elkarrezketa batzutan ikusitzen du, no? Kontzertutan, no? Zati... Ez dakit. Bateixa jolia, arrazkixateran behakin. Bai. Zer fan? Zin bertzen inautekin ateratera, eta ere ben lortu eta behakin ateran bai. Fan fail. Vale. Ondo, vale, pues orduan utzi da zu gitarrakin ez, gitarra okupauta dago, bateria dago libre hori eskina batean bakarrik, eta txak. Joa, ibilbedikuak gure lagunek protagonismo handixan muten xaue, baterixa joliari. Ibilbidekoa? Bai. Ibilbedikuak jartzen dago erdi-erdixan, eta orain dago zirkulo bat bezala. Esantzen duten hori, ez? Zirkulo erdi, bai. Hombre, iten daue ez tegi esango nuen, Ez? Nik usi duten baten be ez dago hori. Bai, batea onginen kontzertuan, gaztetxean, oinatin. Eta hori inoen? Ora, bat bezala, eta danak iaran, lerro berian. Nintzen fejau. Ez da katarrak astarik, osea, bueno, haiek aian bai, baina bateri jolen kolektiboa beti izan da italpeko, ez? Bai. Pizka klandestino, beitu lizagokoek bid askatela, eta inork ez daki egian... Bide askatenik, bez? Nik esen? Zintu dien ere, neska bat bazan bat, ez? Ez da... Zimanekan lagun bat hor kloratita, esagutzen erortzen zazte. Hori izan hemendik hartu nun CDA, por cierto, nahi bukatela kotxian. Erratitik hartu nun da, bai. Bueno, horrek, lagun horrek, bizkarrez jotzen zuen.
Kloratita. Osea, ja falta zitzaian ja bateri jolei, ez? Ja. Que bueno. Hombre, da gogoratzeko modua. Hombre, bello, bateri jole horrek. Ni gustatzen zitzaidan, bateria gustatzen zaidenez, pues ikusten duzu nola jotzen duen sikiera. Fijatzen bazara, ez? Hankak eta besoak eta baina bestela... Baitu hori, bizkarrez ez zuten jarri kasiano ezakin nungo festetan jendearen zate kantatzen, kabroien batzu. Bazeun, leyenda urbana hori. Seguro, estatu batutan ere beste noa zan, mitikoa, itxua, abeslaria, Stevie Wonder. Pluma bera egiten dutela, estatu batutan ere. Bazeun txiste bat ez. Horrekin bazeun txistea, hostia, itxua izatea ze putada, baina imaginatu beltza izango banintz. Beste klasiko bat, txiste boomer bai. Hogei urte atzera indet. 30 Universiade garaiko txistia. Eso terrapo. Badaude, baina bi talde zeinetan bateria joleak dian bastante hola markadua bezala. Bat, oseko astia. Bueno. Oseko astiko batei jolea da hasia diagoen eta iko utxit hor letrak eta jazten ditutala. Eta gero manako batei jolea esaten dute munduko honena dela, hori esaten dute. Hori izurra da, ez? Bueno, mana... Tiro bat dela honean, da zer gehiago ez? Bai, ze ba. Ez dauden ere radarrean. Bueno, gero Ramones. Ramones taldeko, no dau, Johnny Ramon, ez? Johnny o Jimmy. Geratzen den bakarra, ez? Bai. Horren da bilor, behiari alik eta zuku gehien ateratzen, behi sakratuari. Berriro berdina jotzen 30 urte da gero, eta gainera Euskal Herriko abeslari batekin, ez? Gazteizko beste hau artista altu flakua aztu zait beri zena. Gramones talde, bertsio taldeak egiten zituen, ez, hori ez dakit. Gramones, bai, hori bertsionak, ez? Bai, bertsion... Johnny Ramones, ez? Ba, holako zehoz, Eta gero Eskorbutoko Pako dago. Beitu, horren izena, Pako. Baina berriro jo aldut bateria bat. Bai, horrek Bai, onjala gutxi, Pako ibili zen jotzen. Gaina ez igual Eskorbuton izenean ta dana, Bai, Eskorbuto bezala, bai. Osa, horiek ere berriro Eskorbuto revival? Ja, bueno, ja falta zara. Bueno, Eskorbuto, baina Pako, bueno, ez dakit. Bai? Bai, Joder, ze tristuza. Hori espaldi ez? Osa, hiltzianian hauek eta... Hiltzianian bai, baina gero indala gutxi be... baina. Ez dakit, baina ez dakit Eskorbuto bezala o bestela. Returns. Ze triste. Zein geratzen da, itzuli gabe? Ja, bakiz itoiz. Bueno, baina hor da biltzen. Dokumentalan naitzakien edo. Baina dokumentalean esaten da hori zara beren rollua. Ez diala olature egoko. Bai, Evaristo esaten noen, ¿qué querías? Un documental? Eta gero dokumentala eta baina. Dokumentala eta... Osea, falta da cicatriz, ezin dielako, ez? Zen gehiago, beste bat, ez, normalian, bateria dia igual talde baten, ez? Eta estetikoki jente baldin bada oso punkia oso oldarko laostek izan, normalian bateria dia apalenak bezala. Bai? Bai, ni ustez bai. Ez da izaten boju jolea. Ja, hori, jode bez. Diskator, ez? Eskor zidizuz dako eta zidizuzek ikondan apurtu jende baina, bueno. Ja. Ez que baterixo montaiteko bakarrik, izan behar da, persona erdi desentia, ez? Ja, disiplina minima teuki da. Bai. Langilea, pieza danak euki kontutan. Beste guztiak hor daudenean txosnako barran, bera hortxe, ez? Montatzen. Hori izango da. Tetrixa egiten furgonetan. Bueno, gero ja pizka fama purtxo bat hartuta, hor ez du lan egiten, inork ere ez, montatzen diete. Dana, eta inkluso soinu probak, ez dira hasta horta juten. Ez. Asko, Ja. Bueno. En fin, sea musikala. Vale, bueno, jarrituko du, bai. Aquí. Mucha. Bai, inauteriak eta ondo. Aldera zaila da, Untxa. Bai, nahi noen jarritu aurroko programa itxioen meloiakin. Bai, egon dia gauza barriak. Freskatu, mesedez.
Orduan, bueno, kontua da oroko programan meloi batekin itxikoen hau. Seguro iztarrek botako zula azken segundoan, Bai, ez da, idizarre edo nik ez dakit, baina... Zuk, bai. Igual nik, baina zuri buruz. Oinatitik, vale. Ni saiatzen ez gauzak, meloia danian ez dielan gauzak, baizik eta beste nien gruko gauzak. Bueno, ez, batzokiko zu eta batzokien... Berritasunak egon dira, bakigu. Horre egon dira, bakitu, claro. Bakigu. Berritasunak. Bai, aurrera kontzak, bai. Zuk ez irakurriko bazenu, berandu beren telegrama. Oiatzeko batzordean berritasunak daude. Kontua justo hori ostegun bat izan zen, ez? Grabatu genuena. Bueno, jarri testu inguruan. Hori da. Ondi datorren hau. Igual gure entzulek ez dutelako... 10 segundutan, bai. 10 segundutan. Dilema moral bat zuen Izarrek, batzokian sartzea, ondo edo gezki zegoen. Izan ere, berak joera dauka teorian... behin joan naiz, bertara afaltzera. Behin joan da, bertara afaltzera. Oin dela bihazte behin joan zan, fatxokira. Takoak. Hori. Tako oso goxoak prestatzen dituztelako. Hori da. Tako jeltzalea jatera. Orduan, behin bakarrik izan zen, eta orduan nik esan nuen, ostia, bai? Behin bakarrik izango zen, no? Eta orduan urrengo gunean zer egin nuen? Batzokira joan nintzen, Claro. Eta hor, itxagoten nengoela batzokiko terrazan. Ez, Izar. Itxagoten nengoela batzokiko terrazan, zein agertu zen batzokira. Zu terrazan, zesan nahi du, kontsumitzen ez zinen. Hombre, kontsumitzen. A ver. Beata amar pertsona. Etxo, mian, ne historia luzea da, eh? Ja, claro, niria be bai. A ver, ni enator hemen kontua kontatzea. Ni bakarrik esan zatean ator hori. Zure gozak Izarra kontatuko ditu lasai. Bai, hori. Zeu kontatu beriak. Orduan zer, a ver. De repente, o sea, ze bigarren aldiz joan zinen? Nire perspektibatik, izan zen, afaitxeko leku baten bilan, pasau nintzen batzokik kanpotik. Pasau zinen aurra zeto zen. Eta orduan zer. Pasau nintzen da, imarre batzokiko terrazan, kafesine bat hartzen. Kafesnea gainera. Kafesnea zartzen, Afainen. Bueno, kerrau. Bueno, edo beto. Zela kerrau. ¿Ves? Bueno, ez dakit, kontsumo gehiago. Bai, kontsumo gehiago. Ez, a ver. Tako jeltzale batzuk afaltzen. Ez. Ez. Daude takok, taberna batean takok eta herrikoan etakok. Mama. Hori ja oain dela 10 urteko txistea, porque ja oain. Bai, aurrain nintzen takok, abaik takok, txistea nundik ateako. Ostra. Nundik ateakok. Nundik ateatakok. A ver, ne justifikazioa da etorri zela zientzialari bat oinatira, ez? Eta hitzaldi bat ematera. Eta horra ni nintzen, zela da, anfitrioi... Ni anfitrioia nintzen. Zientzialariak zela daukaten mentalidade oso objektiboa bezala, eta oso neutroa bezala, guztia... Eski doa zolpena. Eski... Zientzialaria nungoak, hemengoak. Euskal Herriko bat, bai. Gainera. Kaparren inguruko hitzaldi bat. Kaparra da, nola, akaina. Bai, hola, parasitotxo bat. Eta orduan... Hori ja gustatzen zer gehiago azalpena. Ja, hartzen du lotura. Bai. Eta orduan, lehenengo eraman genuen Ezker Abertzalearen tabernara, herriko tabernara. Eta gizatien herriko banak ez Ezker Abertzaleko, baina, bueno. Eta gero, batzokira, pixkat, bueno... Baretzeko. Bai, horrekatzeko, politikan murgiltzeko, ikusteko, guztia eta objektiboa eta empirikoa eta zientifikoa. Bi Euskal Herriak erakusteko. Bai, eta hor nengoela, lanean nengoela, lan bikoitza bat zientzialariak garri genuelako hitzaldi ematea, eta bi berandu girentzat lan egiten, aber, zagertuko. Ja. Eta zagertuko izan. Ja. Izar gozeti bat. Bueno, izari eskor bat. Nire perspektiba aldatu dut. Joan nintzen, batzokira ikusteko agarra Aimar horti pasatzen zen. Ja. Osa, sabitz, inbertsinua aldaketan sabitz. Eta zen zegoen Aimar, terrazan afaltzen. Gainera, ageria. Afaltzen ez zinean zuere bai. Berez ez. Afaltzen ematen besteri. Ondo. Orduan, diruz alderdia laguntzea, ondo, ez? Ikuste garai hauetan gaina pizka krisian daudela, eskertuko dutela. Diru karpena, ez? Nire bien, berandu egirako soldata irabazten, eta behenduko soldata gastatzen ebilena beste bazen. Berandu egi sartu batzokin, ez dela inoiz sartu, Ze konsumitu zenuen? Baina hori xerixo, batzokiko afari baten dirutik, zenbateko afango da EAJ-ara, gutxi, Bueno, euneko 3, seguro. Euneko 3, bai? Bueno, ez dakit, o bost, igual euneko bosta. Gehiago, ostras. Igual atxetia finantzen gabitz. Gabitz, ez hartu, oza, nahi ez hartu hor barruan. Gabitz, Aimarbe bai. Ez, nine bien... Zu, kerra hau, 15 pertsonan dako afaixa konsumidu zeben.
Ostia, maus pertsona, hori da porra baten erena. Ostiako zaituen porra baten erena. Niragot kupua beste 3 aldiz juteko, zure gana iristeko. Bale, jo, planteako zu dilema bat. Eta afai hori finantziatu bauen bilduk, hau da bilduko udaletxeak, Bai. hori kontraesankorra da, o? Bildu udalak ordainduko baziztuen. Bai, berez bilduko udalak ordaindutakoa zen. Gainera. Bai. Udalaren zirkuloa izten da. Bai. Zen, bilduko udalaren diruaz Bai. finantziatutako jardunaldi batzutan, ekarritako zientzialari bat eraman genuen afaltzera batzokin. Eta udal ordezkariekin? Ez. Kostuetan sartzen zen, jana. Bai, hori ze. Ja. Eta potea, herrikoko potea? Hori bai. Hori ere bai. Bai. Pues orduan, bueno. Zer. Izar, bizki? Ez da gizu kondo afaldu zeben? Nik non afaldu? Bai, afaldu dize bela. Ez non afaldu. Ai, bueno, ez da. Ez benetan, non afaldu. Egisa guri tigre bat sobrauen xakun, eta... Tigre jeltzalea, esnatu da. Bai, hori detalle polilla izan zen, ez? Bateko razio dia, ba. Ez sortzi hola, zia. Sortzi razioa, ostra, oso ondo bat. Potente, bai, ojo batzuk isa. Eta berriz gu herrikora joan ginen berriz, eta Izarren deia, neri, Aimar, tigre bat sobra usaku. Gure zu jan. Ez un tigrea jan. Bai, eta esan zeben ezetz. Esan non ezetz. Ja. Ez que ya, no, es que berriz ara fam. Ez da, aparte, batzoken ez dako doiturarik. Ezer. Ja. Bueno, garai berria dira. Hori ere nartu darra dago. Ja, hori. Nik oinatiko herrikoan ikusiot jeltzale asko, Asko bez, baina 3 palau, hola, bai. Behin. Zuen herrian ere ernaitxuak eta sozialistok ondo konpontzen zian. Gure herrian? Ez zenuten hori izan? Socialista ez da que zintzu. Socialista ez socialista. The real. Vale. Socialista. Bai, unan piketxoekin, baina, bai, hola. Bueno, bildu eta PNV-ko bezala piketxoekin, baina elkarri dirustatzen. Bai, eta elkarri bromaitak egin, eta, bai. Betu ze ondo, Zerri polita, ez? Horrein batera bromak aipatuta, Potxeta Lotxek Euskal Herriko paiaso guzti bildu dituzte, ez? Bideoklip baterako. Bromi izango da. Ez esan. Bai, horrein batzen ja paiaso pilo bat kantuan. Bai? Osea, Julen Jantzita dena? Profesionalak. Baina igual, takolo... Eta horrek? Takolo, bai. Takolo, Pirritx eta Porrotx, eta Marimoto txere bai, gero beste batzuk. Eta zentrua Potxeta Lotxen dugu. Potxeta Lotxe, Horia botere metaketa hundi bat da, ez? Salto handia, ez? Joder. Ez zenuten espero. Ez egon. Nik zoze bai, disko hortan nire kantaun eben. Kantaun eben? Baina, paiazo batzun diskon agertan zazu pantailen. Zergatik gordetu dituzu gauza hauek. Ez nago barritzen. Ez que oin 20 urte dola paiazo honek. Potxeta Lotxek, baina bizizien, duela 20 urte. Ez igual pasau inez. Agian bai. Jode, pasau zuen. Baina asko pasau zuen. Txirri eta mirri berrogei, tamar, ez? 10 urte, eta inaue hori, estilo We Are the World, We Are the Children, lako bat We Are the Clones. Hostia, ze hona, We Are the Clones. Eta zuze kanten You Are the Children. Zuze kanten zegoen? Aur fondoko koro batzuk. Nola? Osea, neska batzuk elkartu ginen, fondoko koro batzuk iteko. Baina, nola? Elkartu? Ez, elkartu. Deituak izan ginen esatik? Ez. Nola inzenuten? Ez dakit, joe. Seguro, dakizula. Ez akorda jen? Eta kolo eta gero gu ginen. Vale, akorda hau. Zein da hitza, a ver, akorda hau. Eta oso urtu dira omen zegoen eta kolo. Bai? Bai. Igual, bueno, euskaraz, hortxe, no? Bai? Eta kolo, ezin zan ez tekiena. Ez. Badaki gainera. Eta kolo gaina da Gipuzkoa barruko... Gabiri ez, no da bestia. Bueno, bestia, saldibi. Txiringitoa saldibin dauka, bentsat. Karnavaletan urte urteroko... Mazorro fest. Urtera, ara. Bai. Txirri eta mirri berrogeita mar, ez? Zer, urte? Estu baiet, dokumentala... Beste dokumental bat? Claro. Igual hoi egueltuko dia. Bueno, falta da bueltatzeko. Oiek itzuli baino, haien oinordekoak jarri zituzten. Bai, jarri zituzten. Eta ez zuten errakazta eduki, ez? Marka, ja. Ez dakit. Ni saiatzen nahi naiz aldentzen mundu horretatik. Ja. Egon esan naiz eta nahikoa. Ja, porrotxismotik aldentzen. Ni porrotx asko maite dut. Baina, ja.
Ya está. Ya, kutsi, ya. Kutsi bari lotxe. Ah, por cierto, Zetxate txotxu? wow. Hori lapsus izan da, ez? Ez. Ondo sartu. Empatia da, kaso. Bai, ez que justo oitxalanen inguruan zein berria daude, ez? Ekialde Ibilia komentatzen zuri eragingo zizula erabakia. Bai. Rollabago porrotx. I hor, ze esan du, oitxalanek? Arma guzteko, pekekeri, eta ze gehiago? Pekekeri? Beraek euren burua, Claro. pekeke esan dute. Nola ez dakik kurduek. Ez dakitzu kurduz, no? Hitz egiten. Bai, minimo... Urduz, bakarrik. Orduan, arma guzteko, eta gero bai, disolatzeko bai, ezken nik ez dut sakondu, Barok armatua... Uri usteko. Bai. Eta taldea bera, hau da, organizazioa? Bueno, gero, pues nahi badute, Zimaz, hori nahi duten egiteko. denbora dakate metzatzeko, baina horrena fuska guztiak... Eta zegin du, zehozen negoziatu du Turkia estatuekin otxalenek hortarako zatik esaten du hau? Ni ona etorri naiz, zure analizia entzutera. Zu zinen ara jihadista, kurdista, jomaz, zuna, ez? Bai, ikusten duzu jasetz? Bueno, Jon zaitezke, besarkadak ematea, ez? Ez dugu zertan, ez? Hombre, baitu, han egondako jenteak esaten duen gauzetako bada, harrigarria zela pekekeko soldaduak, normalen soldadua dira oso maskulino dira oro ez? Bueno, bai. Kanpora saltzen den irudia, justo horrena beste bada, ez? Bai, jode, adibidez, elkartzen ziren eta hola, zelako euren artean ziren oso xamurrak eta oso goxoak eta oso maitakorrak ezela. Horrek pixka bat txokatu egiten zuela, militarismoarekin daukagun. Claro. Hombre, a ver, ekialde hurbileko porrotx agintaritan izan da. Ja. Pues, ez? Hori, talibanak behi, azten eben... Jose Mario Otxalan. Poemak eta... Bai, egisa... Poemak, bai. Agian horta dedikatu gehiago bain, kurduak, ez? Ja, Samurtzea, turkiarrak, ez? Baldin bat osor... Bai, patxok emutea. Bai, patxok... Tankiakin eta droneakin datozenean. Bai, som jende pau, ez? Ari katalanek esaten zuten bezala, ez? Jende pau. Jende pau. Zer hori? Pues, bake ez talea gara. Bueno, hori, norka besten zuen, hori? Ai, Anje Dualde. Anje Dualde, pues hori. Kanta hori abestuko diete datozenean. Ez que ni nahi nuen... Bizardundanak. Ni nahi nuen turismo irautzaile egin, eta ara joan, eta selfieak etara 70 urteko Andra Kalashnikov dun guapo horiek. Niko nahi nuen. Eta jase. Ja? Bueno, hori bai. Hori bai? Ba, eso, Irlandara, Ipar Irlandara joan zaitezke, eta muraletan. Ja. Horrazken egin, eta gero batzutan ekitaldetan agertzen diran kaputxatuak eta tiro batzuk bota, eta hola bandi. Bai? Gero ja jendeari... Ja, bueno, da bandik ere bai, Ez den zuten, baina tiro batzuk belonetan handik ematen dira. Bai, Baina, bueno, Kurdistanen. Ja, bueno, ekialde hurbila turistifikatzen danean, zatek ematen du horra doala, seguramente Kurdistanen turismo irautzaile aingo da, ez? Aurrena Gaza, ez? Gaza Resort, eta gero ja, Kurdiz playa. Hori, farintzena Balkanetara, Sarajevo, eta Sarajevo, Balkanetako gerra ondola 50 urtola izan zen, eta Sarajevo ondokan igarten da, zerbait pasau zala. Eta horren euskan lagun batzuk, eta, que guai, emuten da ondokan gerran dauela, no seke. Betiko turismoa, gerra erromantizeiena. Tio, eski ikusi hori hor bombo bat jauzi zen, tio, que guai. Zer onda. Sarajevo. Kurdiz playa, ona kontzeptu ona zer, ez daukate kostarik, gaina, baina, bueno, posibleak. Baina mendiak egongo dira. Bai. Euskaldun jendea erakartzeko amuak badauzkate. Dauz mendiak, asko. Eta eskiatzeko lekuak? Jarri, bai, Teresiak eta jarri eskeo. Bai. Bai? Ze? Mendiak asako dauz. Elurra? Elurra, supongo baiet, baina ez da gire, no seguro. Bueno, bain artifizialki edo zer sortu leik. Jarri kainoi batzuk eta venga. Reziklau gain elurrak botatzeko. Bueno, bizikletakin juteko, hori bai, ez? Euskal Herriko portzio, ez? Atiendi bat joan alzan. Baina Giputzen gehiengoia juteko mendia, nik uste, hor elurra behar dela. Ja, amua hor da. Giputzek eskiatzarekin dakezuten harreman arrar hori.
gu ez gara gipuzara. Ja, hori da. Baina dako oso rollo txungua elurrekin, honek Andoni zela dau, eguraldekoa. Eguraldeko Andoni. Gabiriarra. Andoni, bai hori da. Andoni... Bizi alda hori ba? Betikoa. Bai, betikoa. Jarraitzen du horrek, oaindik. Bai, betikoa. Baizea, Aldiz, jarraitzen duen. Zaldute jarri, Iruñeko altua. Aizpurua. Ez? Aizpurua. Hori aspaldikoa da, Bai, no. Vale. Ez jarraitzen dau, Seguru? Baietz ba. Jo, egunero guraldi xamuten dago, egunero edo, bizixa egunero. Eta beti dago elurra gora elurra berat, en plan, asumio, ez dago itxen elurrik, asumio. Nahiz da ezin elurra, beak elurraz aipatzen dago. Bai, egunero. Bai? Claro, berak ere nahiko du irakasle bizizalea bezala, pues aste honetan eskiatzera jun. Bai, igual. Gurasok, ume hostia hauek pairatu behar izan ditugu bitartean. Baitatu behar izan ditugu bitartean. Haien lan eskubideen izenian. Hori da. Ezta? Orduak bai dauzkate. Ezta dizkidea. Orduak bai dauzkate oraindik hartzeko eta... Batzuk 3 egun jai, bestetzok aste osoa jai, ba... 2 hilabete, 6... Zekaro, umeak denbora gehiagi klasean. Orduan beraiek hartu dituzte, pues, 9 egun jarrian jai. Hori da. Umeak desestresatzeko. Ezta? Desintoxikatzeko pixka bat. Edo haien estresa beste batzui pasatzeko. Beste pasatzeko, horra da. Ostra, hori da externalizazio da hori, Hori da pelota beste bat entaiatura botatzea, Bueno. Hori da, sufrimendua sozializatzea, hortaz hitz egin izan dugu. Oldartzen berria. Oldartzen txosten berria. Bai, bueno, bai, hori gauza zarruna da. Hor, sufrimenduaren sozializazioa hor aipatzen zen. Edo. Eta zergatik ezaten egin... bueno, bai. Irakasle guztiak putakumea dira. Orduan, praktiketan hau inatiko txintxiko gastolan eta 2 jarraitzen bintzat baditugu, Ez, gehiengoa, argiako arpideen gehiengoa irakaslea. Nire inguruko lagunen zerena edo irakaslea. Badakit... Zitzale kuadrilla hundiena irakaslea. Hori da. Baina ja heldu da momentu bat, tornoz eta bio gainera lehena doztu dugu, ni ja berdin zait. Ja badakit munduaren kontra, eta berri txarra kritikatzea bezala, gare baten, badakizu, hostia besterik ez duzula jasoko kritikatu, pues ya está, ya heldu da. Gorroto ditugu. Orokorrean. Baina, pribatukoak, zen publikoak, Ez goa, senyora. Ez gaur diskusio hori publiko, pribatu... Ez, dena kabroia, dena bizizalea. Denak berdina dira. Dana. Irabazten dugunean... Beste diskusio hori da, beraien privilegioak... Ezkutatzeko edo bigarren plano batera pasatzeko. Claro. Ke gortina. Iba, Izar, zu etorkizunean zure plana irakasle izatea, ez? Bai. Eta orduan zela ikusten duzu? Hemendik hilabete batetara. Zube irakaslea zara. Ni ez hitzaia, naiz, ez da iguala. Ez da iguala. Ez da iguala, estatusa pina bajo ba. Eta soldatia bai. Aste honetan egin duzu lan? Bai, gaurretan. Orduan liberatzen zara. Bai, ez hitzaia zera. Bai, eguneo. Eta nola berri zar, baina 2 hilabete falta zaizkizu ja handerein izateko. Masterra jenabil, bai, bueno, 2, bai. Dana ondo urteten bada. Jainkoikoari eskerrak. Inauterinetan jai eukitzeko, eta... Claro. Eta inauteri buruz zer bako zuen. Zuek gotzu, bez? Bosoantxe bertan esan duguna. Beitu. Horreri buruz gabitz, berez. Inauteri buruz gabitz. Ez que nik, bai, gurote zen saltza bat, bai, berkatu, egon nintzen, Tolosako inauteritan egon zarei sekula? Ez. Zer giput? Eskasak, ez? Ja, ingar. Hori, ez? Ez que Renfe ez da jaikien, oinatira, Tenfe. Ja. Bai, eta, bueno... hau, komentari xo eskasa da, baina ikusi neben... Josue ontzea laurten, alegia. Eran egun nintzen. Zer epei baten izatu. Noiz itxigia, eran egun barkatu, asteartean. Asteartita. Astearte batean, parrandan. Bai, martezkan. Irakasle izateko entrenatzen. Ez que entrenatzen. Lehenengo pausoa ja indezu. Oso ondo, ondo ari zara, nik uste lortuko duzula. Ba, komenteixoa, euri eskasa da, baina... Racistia. Machistia. Bueno, ikusi neben mutiko guapuenak. Guapuenak? Oia, zen disfrazuta guardia zibilez. Bueno, kontrasteak beti dira... Bai? Baina asko zeuden, ala? Elegante, Hola, elegante. Amar bat gutxi. Kuadrilla bat osua. Baina, mozorlotu alzara,
edo zer gauzetaz, ondo ala intentzio batekin. Osea, edo copy-paste egin, ez dakala agian enbesteko galaserik, edo Piccoloen gama oso zabala da. Eta hau ze joan ziren, rollo... Bai, Alucier. Edo Piccolo buenorro. Bai. Edo Piccolo... Piccolo zutan ikongo ginaken bezala, eta baitu, parratoen golitzake izargutaz izaiten. Osa, zinos ba. Eta zezian ba, guapuak? Bai, ez dakit, bai. Ia bazian. Txuluak, moura, txuluak ez dakit. Bai, Ia bazian, garreko batzuk. Hor, oinatin baukezuek kuartela, ez? Bai, urrengo kafea horren guruko terraza baten hartu, igual izar horrek ustezu meroenak. Batzuk itegitak urrengo pausoa. Hola, azten da. Inguruen ez dago terrazarik. Kauzak, imaginatu petardo hondi bat jarrizko, jentea ziltzeko. Bai, Bueno, parke bat dago. Ume jolasteko parke bat. Albo. Bai, horregatik garri zuten parkia. Bai, Bombarik ez botatzeko. Bai, karo. Ze oinatiko udalek? Ze udalak ez. Goitik? Bueno, goitik esan dunean ez da goitik, ez? Da Madriletik. Ba, rumoria hori zan, parkia garri zutela bombarik ez botatzeko. Ja, ze ondo pentsauta. Hori da gero justo itxio benetak. Ja, gisa. Bai, ya zan eman, ya total ezin ju bombai jarri. Ezin ju bota bombarik kuartetean ba. Zengo du umeen kontra, karo. Ez gazik orain. Umiak guria dira. Bueno, pues hor dakazute, potea herrikoan bazkaldu fatxokian, eta postrea, antxe. Eta zu zertaz mozorrotu zinen? Zer, sombrero bat, eta ez dakit zer, eta baina beste gauza bat oso... Sombrero bat ez dakit zer. Sozialki interesgarrixa, ikusinen, arraun moda hau de mutikoak croissant, gym bro, ez dakit zeran gimnasioan, en plan crossfit, danak hola, puztuta bezala, ez? Bai. Ba ikusio, tendentzia hori, 3-4 urteko mutikoengan. 3-4 urteko? Inauterietan. Ez dakizu zenbat mutikotxo, baina 4 urtekoak, mozorrotuta estilo Superman, Batman... Bueno, baina superheroiena beti danik izan da. Hori da, baina buzo batzuk bezala... Igual muskulatura markatzei zuen, apustei zuen. 4 urteko kruazan batzuk, mitiko akoltxauak. Bai, ni badakat. 4 urtekoak, Bai. Spider-Man dala oso argala. Spider-Man mazo. Spider-Man mazo, 4 urteko mutikoak, bai. Claro, hor naztu zituen. Hulk. Baina, Spider-Man gaur egungoan izan ezkeo, igual muskuluz izango zen, igual bai. Bueno, filmetan eze. Neko pringi, friki, ez? Bai, berez pringatua, bueno. Ja, bai. Ja, gisa. Baina, zintzara izan flakua eta... Eroia? Bai, begiratu nahi. Kusi? Bai, klaro. Kusi? Gehiago begiratu. Bueno, pues ya ez dituzu zure superheroi indarrak Kurdistanen eskainiko. Pena handi bat. Eta gainera, ez gara hilko. Zeba? Ja ez gara hilko. Aurrekoan esan genuen hilko ginela. Eta bain, pues, pasadia biazte, eta... A ver, hori garatu. Hori interesantean eustez. Zer ez, nola bazet horren gure gana, 80 metroko asteroide. Asteroide meteorito. Hori, horretu. Asteroide. 2024 YR4. Eta? Pues, 3,1 aukera gizatetik, gure kontra zanbatekoa... Gure lur planetan. Lur planeta. Oain ja 0,28. Bueno. Bueno, aukera badago aukera. Aukera txoa. 0,28. Hori da eskerrari geratzen zaion, ja, azken aukera, azken muturrari aurre egiteko, ez? Uneko 0,28ko aukera. Metafora perfektua. Baina denaz dago galduta, zamerra dago, ze handitu dira, oie gesteriakin batera handitu dira, ostiakoa ilargiak jasotzea. Baizea. Ostra. 0,8 irago da. 0,8. Claro, ostiakoa ilargia jaso ez gero, ez dakizu zientifikoa zera, agian mareak aldatzen dira, edo zuen hilerokoa, agian 28 egun, pues agian... Ja, hori... Osea, 10 egunean behin. Zer. Hori, egisa da lotura dagoela, hor... Ilargia eta... Bai, ilargiaren... Astrologian siniste oso? Ziklua exactamente izatea 28 egunekoa eta hilerokoa hori kasualidadea doz? Ez da egit. Seguro. Ne ustez ez. Baina, gizurra dena da, sinkroniza bilen dala. Hilerokoa hori izaten da...
Bai, edo neskak ez, elkarrekin egon da. Izurra? Bestela, danok ja batera guiko, ez? Mundu osoan. Ez baina, elkarrek oso gertu hon, barda. Claro. Bestela energia ez direk elkarrik utzen. Vale. Atomoa bezala, hola... Ja. Bakizu? Eta zuk datu horrek nondik atete jozu? Nik hori... Kasetaria. Nasatik. Jo, Kasetaria. Osa, zehose kontrolatzen badago da informazio diturriak. Hori da. Behan lana hori da. Baina 0,8. Zehazki, ez pentsa... Ez. Arteka da. Bai, revistia? Ere bai. Arteka zer esan nahi du? Ez da, ni bakar revistia. Eta esaten nola errepikatzen denean. Agian. 0,8. Periodo. Hori arteka da? Ez dakit, ben etorri zait. Keni erderaz ikasi nuen ari dena, ez dakit. Ez dakit. Ez dakit. Aia, zelako izena txirimbolo horrek, gazteleraz. Txirimbolo? Bai. Zer? Txirimbolo mota txapel bat bezala, eta nola da hori ze txirimbolo. Periodikoa, hori periodikoa. Periodikoa da hori. Bankaria? Hori arteka horretik esan duzu. Bai. Hostia, bak. Ez dakit. Esmatu dut? Bai. Ondo. Bai, periodikoa. Ja, Euskaldun berri izateare utzi aldi, 45 urtekin? Hori asmatuta gero? Zeba? Ez dakit. Azte honetan irakurri dut itxaso paiaren titular bat, hartzezuna gehiago sufritu dut Euskaldun berria izateatik gordofobiagatik baino. Euskaldun berria izateatik... Hori nok? Itxaso paiaren titular bat, azte honetan. Osea, okerro pasadula, Bai, hori... Baina nun? Ja, ez dakit, ez bakarrik titular. Zonalde Euskaldunetan izango zen, hori nun... Bai, Bilbo aldian... Ez. Zango zan ja famatu gintzenetik, ez, Pizkat Euskal Herria zabaldu zenean, agian. Da igual. Holtzetan eta... Ni Euskaldun berri izateatik, Barakaldon. Zu Euskaldun berri eza? Nik ez dago zure kontzepzio hori. Zu Euskaldun berri eza? Zuan getorri, errealitatera... Zu Euskaldun berri eza? Kep. Bai. Mea zu txikitean gaztelea ziren zuen berba? Bai. Normal? Oso. Baizea. Naturaltasun osoz. A ver, probalo. Rajoy bezala. Como, a ver. Bueno, Rajoy bezala ez. Eta noiz ikasi zuen? Pues lehendabiziko aldiz batzokian. Bai! Gordetan ekan karta hori, a ver zuek... Bai. Behitu izar, zuzerukan kriston dilema morala eta total, hemen berandoiko lautik 3, bizitzen behintzet behin batzokian egon da. Behin baino gehiago. Zelaka behin baino gehiago. Hemen dator. Zer dela eta? Etxotik, 3 aldiz. Herri diferentetan, Zure bizitzan? 3 aldiz? Zuzen 3 batzokitara sartu. Oso ondo kontauta gotzu. Bueno, bai, eske 3 die. Eta zein zuen, konsumio? Bueno, batean bazkaldu, bestean pote bat, eta bestean pintxo bat. Oso, danetik orduan, Zanetik. Vale. Alda sartekoan, ez nekila batzokia zala, baina sartuta esan. Ja, mitikoa. Baina, bueno, gero gustora, barruan. Gustua? Bai. Eta, no sé qué, hau pai, zer nahi duzu, pintxo a favores, Euskal Herria ondo, eta bai, oso ondo, tope. Gora Euskadi! Cuadro politak, hau pai, gero arte da jo. Vale, ondo. Baraka, a ver. Baraka, zer dago zuzateko? Ni sartu ninduten, hori azteko. Ose, iguala. Ja, vale. Zergatik. Torrek etzekien batzukia zela, zuri sartu zintuzte. Beste biak, Bortxatu da? Ez badakizute, AEK-aren siglas esan nahi du. Oso liosua. Alfabetatze eta Euskalduntze koordinakundea. Baina helduena. Hori abe da, helduena. AEK-are bai. Baina ez dauka sigletan, heldua. Ez, egia esan ez daka. Baina badaka izaeran. Orduan 18tik gora edo 16tik gora, ez dakizen badan. 18 edo 16. Orduan lehenago ikasi nahi baldin baduzu, ez da besteik. Zer? Gure garaian bintzat Barakakan. Ze batzokian? Bai. Euskara klaseak ematen zituzten. Bai. Ja, ez, hori gaizotasun hori pasa zitzaien. Baina moja puta batzuk ematen zuten, eta hori. Eta... dena zola garria. Baina, bueno, bale izan zuen. Eta, galdera, zuko intxe iken duzu, amestu euskeraz ala gazteleraz? Ez dakit. Jabetzen zaet, ez eskuntzetan nahi zazte? Nik gustot euskeraz. Nik usango nuke euskeraz, baina zakit. Ja.
Nik ez dut berba egin. Bueno, ez dakit. Igual bai, ez? Ez dakit. Dena kontzeptua, dira. Dena. Imaginak, nik imaginak, got? Ja, baina gero elkarrizketak izango dituzu, Bai, ne ustez, bai. Bai, etxotik, aurreko amestu neuen, ni imitatzen, izar egisa da, behitu. Eta hor, bai, euskaz. Euskeraz, hombre, izar imitatzen nahi bazina. Bai. Eta gero ez dago zabera batzoki batean sartu izana, baina ez da kontatzen zertan. Zue esan duzu zerta sartu zehazten. Beste dago sartu egitera ere, sartzea badago. Bum! Nik hori ere agian egin dut. Agian. Aurrekoan, ikusi bakizue Abalosen movida. Hori, Espainiako ministro oia... Torrek ez eta izarrek ere ez. Pandemia gareko maskarria. Horrekin ere lotuta dago, baina buena asko sobea da. Gero honek zekan Barakaldon jaiotako tipo bat, Koldo García. Movida, segurata, makarra bat ikustuzu, makarra huts bat, segurata eskolta ibilizten, gero, pues hauek kolegeo inzun, ez UGT-koa eta PSOE-ka zen ez talas, pues mundi hortan ibilizten, eta bukatuzun beste honen, mitiko egin zerbait, eta honek iten zuen. Mitiko zure eskuin besoa bezala. Eta zeinena? Abalosan garraio ministroa PSOE-koa ondela urte betera arte. Oain epaitzen nahi dira, egiten nahi dielako ustez, bakizu, dena da ustez. Kontratu batzuk eman lagundu enpresa batzuei kontratu publikoa lortzen eta horren truke pues emai da zueneko 5, uneko 10 eta guztia eta orain pues ateratzen nahi da beste diru horrekin pues etxe batzuk erosi zituztela putekin riskian jolasteko ez zituzten beste batzuk egingo haietan eta orain epaiketa horretan Apalos hori izan diote eta galdetu dio fiskalak nola esan galdera. Hori baberia horregon zan. Ia piso horietan egon zan prostituteekin. Eta tipoa zoragarria da bere erantzuna. Nik uste dut, ez naizela oroitzen. Pues hoxe bera esango duenik ere bai. Oso ona da, Ja, orduan. Nik uste, ez naizela oroitzen. Orduan, egon zara inoiz batzokian beste gauza horiek egiten? Nik uste dut, ministro izan da, ni naizela oroitzenan egon nintzenikan. Oso handia, Abalos forever. Gainera gero ikusi dut, Espainiako eskort, orain ditzen zaio, prostitutu di, hola pizkaia, maia altu xagoa, karo. Enpresa bat, antza 2 milioi erabiltzaile mugitzen dituna, eta 30.000 sexu langile eskaintzen dituna. Erabilidora PSOE-ko ministro honen irudia bere publizitate karteletan. Ona. Bai. Oain agindu dute kentzeka. Baina egonda ez dakizen bat aztez. Ostia, hori da urrun eltzea politikan, Ostia, tío. Betiko putero geratuko zera. Hori erregia bezala ez, emeritua. Bai, horre merezidu, bueno. Horitzen esaten, apurtu belankia azte ginun putetxe batian, eta... Horiztek izue? Bueno. Zineko tentzun da, ez da, igual ez, baina oinatiko batzuk ikusi ebeian un bai. Baio. Ez da egin. Bakitu zintzuk, zehazki. Jode. Baina, lesiona usala putiklub baten edo erregia. Eskiaiteko zonan baten, oinatiko batzuk behortik ebitzela, eta... Beitu ikusten. Irakasle oinati arrazu. Seguru. Koinziditu zutela regeak. Kabroiak. Y por cierto, aurreko ikusi nuen zure aita, pasioan, eta liburu bat irakurten. Ja. Horiko egun batean... Komentatu gero, Bai, komentatu. Joera zuela. Nintzen gogoratzen, eta derrepente aurrekoan, behan aita, pasioan, eta aldi berien liburu bat irakur biltzea. Bai, irakur biltzea, hori da. Eta batzutan faten da, liburuakin eta iztegiarekin, itzultzaiarekin, bi liburukin. Paisea. Baina... Eta aguro, paso ligero. Eskaldu berria ere bai? Ez. Zerra? Tarduan iztegia zeba? Barko du. Brasileiro irakurten da belako batzutan. Baio, osea, pues, oinatiko bide horritik atoa letxe, brasileño zirakurtzen, eskuba natan liburu badukela. Eta samba... Fatea shorts batzukin, oso
Nire ustez larriko farka motzekin. Ja, hor, mugak agerian. Mugak, bai. Zenguba. Hostia, zebena, Irudi polita. Irakur biltzen. Beste hitze moloi bat izan daiteke, ona bidean irakurri dut. Marmontzia. Marmuntzia, abeto marmuntzia. Bakizu, zientzialaria lortu dutela. Bakizu, denbora libre larrei dakala jendea, irakasle kabroia bezala. Untzi bat, kalera aterako bagen orain, ikusiko genuke untzi normala. Untzia zer da? Untzia. Konejua. Untxia. Vale. Bai, ni pentsen ontzia zebitzela esaten. Teixa, esatu zuen. Untxi. Bueno, untxi. Vale. Untxi bat normala. Baina gero gauez, edo argia palsamarran, berde fosforito jartzen dela. Hori, existu da? Bai, astantan edo pasaren astean. Sortu da lehen da biziko aldiz. Nola lortu? Marmoka baten geneak edo tekize hostia, txertatu untxiari, eta orain guzilu egitako bat desela. Bai, marmuntxia. Esan daiteke. Eta zer erabilpen edo... Oso galdera hona. Marmoka ize jarri dizkiote belarriak edo? Marmoka ize jarri diote trukean. Iba, untxo bat entzat ez da oso abantaia hundia, Zadizu ez basuan. Eta de repente gabian, dakotzu argi hori. Bueno, egia esan ez da azeria atribiko zen zuri hainkaitea, Zadizu ez movida da, union hainkaitea. Baina ze parrak, zientzialariak, bera. Seguro hori dela. Gaixua. Sé que Leicester ditugu, ez dakit, tatuaje favoritoa, hori egin jaungo dia. Ez dakit. Bai, baina hori erakargar ez dakit jentia, bueno, daneti dago, jentia zenien, baki guzelako. Edo Star Warseko espatak bezalako zakillak. Zakil lazerrak. Bai, rollo baina kolorea, Aukeratu gainera, Bueno, berdea den bezala, pues... Etorkizuna oparoa da. Kapitalismoaren pean. Ez duzu uste jainkoa izatera jolasten ari garenik lagunak? Bai, gaizki tengo zego. Bueno, sortzaia izatea. Aspalditik ebitzen ja roi honetan nik uste dut. Hau da jarraipen huts bat. Bai. Marikurik eta eskurri hoinean radioa. Marikuri? Bai. Gustatzen zait hori ere. Marikuri. Badau, manikura dendat manikuri dako. Marikuria. Enpresa bat? Denda bat. Bai? Baiten ikusi. Hala. Bueno, erradioa eskurriz zenean da, bai gineben, igual, hortzetako pasta hori, argitsua, en plan, fosforitua, jo que se, mila gauza, ez da gizu, igual, arropa, fosforitua, gaizki urten izan. Jendeari hortzak jauzi inxakon, eta... Zeugan polonioa, zeuze, hola radioaktiboa? Radio... Gainera hori guztia egiten zutenak, emakume langila zian. Zer egiten zuten, bai? Bai, histori, hortaz iztein dugu beste gure podcast alter egoan, bai. Zure maitalea ere... Bai, nik horrentzun egon ustot. Emakume fosforitoak, agian jarri genien. Bai. Izan burua. Bueno, ez, jainko berriak, ez? No zera bilpen, nona? En fin, hasi beharko dugu pentsatzen zein den gure... Ilarrian jarriko duguna, ez? Porque meteorita atorrela, ja Leicester, edo gerra, edo zerbait, ez? Ja, hortxe Trump betu Zeleskiri, hor publikoki esaten, ez zate prengau, june, etxea, eta ez dizu armarik emango eta gozeiek. Eta gainera oraino untxi fosforituak, pues, hobe dugu... Zera zure proposamena? Ilarrian, ze jarriko zuen esaldi bat igual? Bueno, hori nahieran, ez? Txiko digute oraindik, ez? Nahi duguna jartzen, no? Hori nola da hori? Ez da gitzati, jente bate baduka, ez? Ola esaldi listilloak bezala. Dioten, ez? Binik ez dut sekula ikusi, ez? Norbera jarrita, beste bate jartzea arreza da, zuk ezin duzu, ez? Kontrakorik esan, baina... Ja, no. Txio super original bat bezala. Bai, igual, bizirik nengoen, eta ja ez. Hori baino hobeagoa, ez da etorkizuna inoiz ez da oparoa. Hori da. Onaino heldu naiz. Hori da. Agur, baina ikusi arte ez. Edo... Bai, pentsatu, berda? Ni jarrikot aventura salea.
Aventura sal. Tipo Elkano eta hauek. Aventura salean. O bestela, horreko lankide bateko etasun. Bada, Perurenatar klana, bada ba. Bai. Badago The Real Perurena, ez? Aita. Gero semea, harriak altzatzen dituna. Eta bestea, hori da, Arakina. Arakina, baina Instagramer. Bai, sortzen bat ikusi nuen. Reelen bat. Bai, hori biltzen da, den arderaz, por cierto, bere mierdako zabaltzen, eta jarri zu. Papakizu ze jartzen du bere bioan, jartzen du soñador. Eta hori gustatzen aventura salea eta abeslaria. Bizitzarekin dantzan. Eta kintzaia. Euskaldun berria hori ez da epiko, ez? Euskaldun berria. Euskaldun berria... Bueno, behin ja zaharra zaenean, Euskaldun berri zaharra. Edo jarriko, Euskaldun berri bat gutxiago. Izaurratu euskaltzen dira. Eriotza edo jaiotza, a ver, sin más, klima aldaketa, a ver. Pim, pam, pum, pam, pum. Meloiden da. Pum, pam, pim. Gaizki erlazionat. Mátalos a todos, Izar! Batos. Gaizki erlazionat, baina da gai bat, gura gebena, imarra eta duixo ekarri. A ver, nahi ez pingau zure mobiatan, Da, ikusitza panorama mundua nora doian, ezakia, bla, bla, bla. Ja. Mundu ontara aurrak ekartzia zilegi da zuen ustez? Hombre, honi bixe ekarri dago, justo. Ja. Ja, baina, bueno. Baina, galdera hor dago. Galdera hor dago, bale. Vale, zuz esa, antinataliztia? Ez. Vale, nataliztia, za. Ez da. Ez dudia dakot. Claro, ez gaur dilemia da. Vale, ez ekarteko arrazoia da impacto ekologikoak, ez? Adibidez. Eta ekarteko arrazoia zein da? Irautza parte hartzeko proletalgo barrixak sortzeia? Hostia. O simplemente aita guro zubizan. Vale. Ja, nekazu hori da. Ja. Nik aita gurot izan. Ja. Baina biologikoki. Bai, biologikoki. Aldala. Bai. Gizki? Insala. Ogi, izar, gizki. Ez, gini ezin galderia luzatu dut, baina. Zu guruzu ama izan? Bueno, bat ekarrita, bataz bestekotik bere ongo zarenez, oian onartuta ongo da. Eske ikuspegi eskertiar batetik ere, ez? Ja, vale. Bi, hor, claro, ja, bataz besteko, bat koma, nola da orain? 1,6. Birekin gizartearen eskemetan sartzea bete-bete. Ja, hori regia da. Eta neskata mutiko dira. Bai. Bai, jazta, bat ikastola, besta publikora. Ba, listo. Ez que bakarrik eskuineko jentia, imagino, eskuineko jentia berdin baldin bazaio planetak. Eta ondorioz, joera baldin badukate asko ugaltzeko. Bai, joera dakate. Hori da, eta orduan ze, orduan irautza ze. Ja. Zer rollo Irlandesan nahi duzuzuk? Ez, Ipar Irlanda bezala. Zer? Untxia bezala, ez fosforito, alik eta bien reprositu, bestea baino gehi izan daitez. Bueno, hori bada estrategia bada, gero, claro. Eso, está ondo daki, Bai, gero, plastiko gehiago eta ongo zala igual, ez dakit. Gero galdetu barko zitzaien, etxean geratu diren, nagusiki emakumeak etxean geratu diren, ume hostia hoi guztia zaintzen, gero. Ostra. Familia bakoitzeko 3 lau. Vale, hori daia beste perspektiba bat, beste ertz bat da. Naizta bi irara biteratu, ez? Borrokara, pues... Bai, zu emakumea za, ez, justo? Bai, ez baina, lako tinguruan antinatalista bat oso zutxua. Bai? Ez da zuen hobixo, ez? Ez, mundura elkartia unga dala krimen bat, ez dakiz zer. Hostia. Eta, emutuz gogo esateko, bai, ez zupe pasariz konsumitzen gauza, egin zure buruaz beste, o, ez dakiz zu. Bai, hori aukera bada, ez? Antinatalista izuzi hau. Irurogeita urte luze asko, bueno, ja bizi izan dozu zeuria, pues, ez dakiz. Hostia, ona da, kamiseta baterako, jaiotzea, erditzea krimena da. Ona, gustatzen zait. Seguro lagun asko ligatzeko, balio lezakela. Erditzea krimena da. O jaiotzea, hobeto botatzen bego errua ja umeari. Behin azita. Zein eba pertsona hori? Ez tozu esautuko, baina oso tipo interesantia, bere garaian oso iraultzaia eta... Bai, bere garaian? Bai. Vamoskas, eta... Vamoskas, zuek ezagutu zeben. Vamoskas? Kas, koordinadora... Me hace da Mamoskas.
Vamos, guazen. Hostia, ahí me cago de Dios, mamoscas. Ma cuadrillako bat, ez? Vamos, Mamoskas, Ja, ulien kontrako, ostres, aquí, turista. Que oinaten dauen pintada zaharrena, da pintada bat jartzen dauena, vamos, kas. Mamoskas? Vamos, que hasta tipo izan zan. Izango da, izango da, danoskas. Naranja. Vamos, kas. Kas esan koordinadora. Abertzale sozialista. Alternativa zen, ez? Ez. Hori alternatiba, ez? Hori gero, hori idatzi zuten dokumentu bat. Vale. Hori da. Naranja o limón? Naranja. Txuek. Ni limoia. Badakizu zeinek hortaz ari gaela, jaio dela ez jaio, eta hori ustean beti entzindaritza zeinek hartzen duen? Elisa katolikoak. Berdin zaiola kas limon, ala kas laranja. Orain Italiako Elisak aukeratu, erabaki berri du. Apaisak homoseksuala izatea, bermatzea, albidetzea. Baldin eta, omen dator garrantzitsuna, zelibatua mantentzen baldin badute. Osea, zu duzuna izan. Baldin eta zera. Beraz, hor ja, abanikoa zabaltzen da, eta ume neska zein mutil, pues... Hori beti da nik. Pues barrura, ez? Bueno, pues orain ja legez, ez? Ja, hori da. Bakizue? Hola se da biltza. Ja. Hau, ondeuk bizi da, papa? Ja. Hortxe da bil, ez? Ja. Hortxe da bil, kabroia. Ja, Lester fumata bianca. Fumata bianca. Fumata bianca o fumata nera? Hiltzen denean... Ez, hiltzen denean ez dago keri. Hori izendapen arekin lotuta da. Karo, jaiotzarekin. Beltza izango da... Ez dutela... Ez dago zensurik. Jaingoiko hendik ez dela esnatu, eta ez digo esan zein den bere ordezkoa. Eta txuria, azken txusta, joan denean, ez? Bueno, gu fumata beltza imar du, Bai, bagoiaz. Txuria, berro eta bai, ja, Lester. Azken beloia ireki, bagoazetan. Nik utzi ditut hemen, maloi pillo, bueno. Animo. Venga, bai, aldoso, venga. Venga, ireki. Ez bakarrik neukan apuntuta. Ez da meloi bada apuntu txiki. Honik etxirri mirta txiriton, hasieran zera kiski, miski eta kaskamelon. Hori, agien ezbeita ipatu zu, ez? Ja, igual, bai. Zuk ez dagotzu meloirik, aixi, dotor. Ni ba bina luzea dia. Bukatu, bai. Baina, motza dingo. Bukatu dago, kiski melon, meloia bukatu, ja, izteko. Melon, tori dena. Ez, hobeto kantapusta batekin. Zagutze duzu Galiziako chill mafia? Ez? Bueno, gaizki azkar esan da, horrekin agurtuko gara. Ez boz, zagutzen, galegos, puta madre, Boyanka, Kostova. Europa du este. Adeu. Zera. Sol efectivo, café chupido, tiempo perdido, licor prohibido, cara vermella, tapa de orella, cantos 40. Chegaron as mans
se mata, ninguén sabe xa porque se detesta. No palco da orquesta, cos ollos en branco feito palo, me feito unha besta. Buscaba liorta, viñeron a gresca, e sei que ao final tomaron un par, chegou a maña e firmaron a paz con bicos e apertas. O campo da festa, con bicos e apertas. O campo da festa, con bicos e apertas. O campo da festa, o campo da. Tomar unha máis, polo menos. Vamos para casa. No, tomamos unha máis. Acabou. A casa aquí. Tomamos un pitillo polo menos. A festa acabou. Vámonos, Vámonos, hombre, vamos. Tomamos unha. Vámonos.